eskerrik asko hemen urtero gotezarien jente guztiari. Da, bueno, niri eskerrak emotik geratzen, ez da, bai Gernika Aurroateri, sponsor guztiari, laguntzen dut zuen guztiari, hemen bai WhatsAppez, crowdfunding, edo azkenin borondatik bintzen da jente asko dau. Da, bueno, zuen barik ezin izango zan posible, ez da, ez egoti irteeran, ez dakar bat bez, ja laugarren bat dugu, da, bueno, eskertzen da, mintet eskerrik asko dan hori. Da, bueno, zer esango nik egin jau, egi bat, mila esker urtero hemen egotik. Eta ni pentsa dut txominek eukidauen balio nagusitariko batala isil-isilean hainbet lan egin dauela eta hainbet arrisku hartu duzela eta seguruenik behar izan dauen baino edo merezidu izan dauen baino babes gitxiago gaztu. Dakarren urtetik da logro bat eta hau ez da futbola, alpokuri pasabaloia eta hori zemen berak inbidau eta bueno, azunando suportan dut bezala zuen ganez, da bueno, gitxinez osorideko gumen eta bueno,